berriz ere gertatu dena da, deigarriagoa izan dela, ez duena aipatu, aipatu duena baino. Ez zuen hitz egin Melillako tragediaz, ez zuen aipatu Pegasus auzia, eta ez da, ez zuen aipamen zuzenik egin aste honetan egondako auzitegi konstituzionalaren kolpeari. Euskal independentismotik argi ikusten da gure gizartea bultzatzeko era demokratiko baten eta berdintasun ikuspegitik erakunde hori inposatutako erakunde bat dela eta urrun geratzen zaiguna Euskal Herriko independentistoi. Aste honetan ikusi dugun bezala auzitegi konstituzionalak kolpe bat eman du eta erregeak nahiago izan zuen ez aipatzea eta bakarrik zeharkako bide batez hitz egin zuen erakundeen igaduraz. Neutraltasunagatik izan da, ba, ikusi genuen nola Katalunian 2017an urriaren 3an egindako diskurtso horretan ez zuen neutraltasun hori mantendu eta eraberean ikusi dugu nola kolpe hori bultzatu zutenek oso pozik geratu direla diskurtsoarekin eta harrera ona egin diotela. Eta claro, ikusi besterik ez dago instituzioen higadura hitzegiterakoan erregearen instituzioa dagoela hor, bere aita Abu Dhabin dago, baina ez diote ezta tituloa kendu, ezta errege etxetik bota. Ez dauka inolako sinesgarritasunik. Bestaldetik, ikusi genuen nola erregeak hitz egin zuen Ukrainari buruz, Europari buruz, espero zena, baina ahaztu zitzaion aipatzea Melillako tragedia, aurten gertatuko tragedia, eta ez da sinesgarria elkartasunari buruz hitz egitea, eta tragedia hori ez aipatzea ere, ez. Eta azkenik, hitz egiten denean transizioaren espirituaz, eta hori dena gure ustez bakarrik bilatzen duena da bere figura eta erregearen etxea legitimatzea. Baina ikuspuntu demokratiko batetik, aurrerakoi batetik, ezkerreko batetik, erakunde hori anakronismo bat da eta figura hori ere bai, eta gero eta jende gehiagok galdetzen du ea zertarako balio duen errege batek.